Kaixo! Gaur frogatuko adar barkoak nola flotatzen duten. Bertako behar dugu materiala izangoa balde bat, ure, plastilinazko bola bat, plastilinazko barko bat eta bela txiki bat, babarrunak eta baso bat ure daukena. Baitare laguntzeko bezala beharko du paper bat. Aurrena, babarruna batzuk busti egingo ditugu basoan. Gero, ura botako dugu palankanara edo baldera ikusteko. Eskabeten barra ureo. Eta orain aber bolak, plastilinazko bola flotatzen duen ikusiko dugu. Eta ez du flotatzen. Eta orain barkoari bela txiki bat jarriko dugu. Uste dugu flotatu itaula. Eta guain, ikusteko aber babarrunak indarra daukean, izango litzakela gu bezala, pertsonak baliutzea bezala, harrikazkiago batzuk. Hola, hola, nahikoa izango litzake. Eta ikuste dugu, barko flotatu itauela. Naiz da gutxi hon itxasun bai, zer behar gur gutxi garri dugu. Eta gero jarriko itau paperen.